Bai. Añorra nondik jutea dik hemendik. Handik nator eta zait. Hemendik. Bide txurra bazio, horrek Vale. Jo, guztiko nahi jo. Iki langa. Ze izateo, ze... Hemengo, haitu hitzeite hemen. Ni hemen grabatzea etorri nago, baina... Bueno, ni zuaitz. Ni Xavier. Javier, bueno, urte askotako. Ni Fredi. Fredi, urte askotako. Bai. Ze izate, ardik eta? Bate hankamina galata perratzea etorri. Perratzea etorri izate. Bai. Jo, Hau perratzaileak, ardi perratzaileak. Bueno, ez zaituet, ba, ikusten oso prepatuta ardi perratzeko, eta sandaliakin, o ze... Oain ikuste etorri gatxe. Koko bi bazek eta zein dian geho bitar etorri gau. Ah, bale. Erremiti, Hola eta etortza altzate, prepatu, sandaliakin da, mendia? Normalian Gaur ikuste etorri normalian gara. ez. Prepatu etorri gatxik. Bueno, eta zuek ze hemengoak zeate edo ze? Bai, Hemengoak zeate. Bitu. Añorra Erregaldekoa. Urte asko hemen, o... Jaio ezkioztik. Jaio ezkioztik. Ezkioztik. Seinal, Gozo gozo ez gazti ditu baina. Ni jaio residentzik jaio nintzen. Aste bete ondo nintzen, honea. Honea, ondo. Eta ze biltzen zeate, o ze garai batean... Denba pasa. Denba pasa. Aldan modun. Ez, Añorgan eta... Añorgan ibiltzen zate, o Donostia jote zate, o ze... Añorgan, ordu asko. Añorgan ordu asko. Añorgan. Eta gaztetan? Beste... Ba, orduan bai, orduan Errania eta Donostia eta... Zaten, parranda egitea, no, ja... Ez beste inunez gaitu amitzen da Añorgan gatu bier. Añorgan gatu bier. Añorgan gatu bier. Ei, Añorga zertagoa ba. Festeta, oaindik ez ditu gazi, Noiz azteia ba, festak hemen? Laizter, Carmenetan. Carmenetan. Bueno, Carmena baino lehenoan, San Ferminetan, ja, hemen más chulos que 20. Hilabete guztu. Zeo ze ba, kanpotarrak eta honea etortzeko mun generua ba aldago? Meza nausi, ja. Meza nausi, ja. Zin jeta garezu dudak. Kanpotarrak. Lure hondik. Eta juerga, festa, gaztiak eta ongo ja, ba. Leheno gehiago itezan, leheno juerga gehiago itezan, uste nik. Lehen itezan jende gehiago etorri kanpotik. Bai. Baina oain Leheno kanpotik azoto. oan bertakoa gen guztin hori, zeitu? Eitezien. Las arteaino kotxia gerrenka nik ez dut izkita pakauta. Añorga feste eta etortzeko. Da, illa igaraino, esageratu, eganekin da... Egan ibiltzen. Akela erreta hori danak. Nigo txez, egan zatorren ja, ez da egin undikan, jode, ja, talde babazela euskeraz abeste zuenak. Jaietako berbenan danak izaten ziren dana talde Kastela. Ah, bai? Danak Kastela, niz ben kastartzen zituen euskeraz hola abestiatzu, baina agurtxu beroa eta hola, lautxoak egin. Folkloretik, o... Bai, dana izaten zen Kastela. Gero zigirua, hasi zan, da... Zigirua zapatu. Baina aurretik Oliosko Biltzaileak. Oliosko Biltzaileak lehen itezian, gau Gau pasain, da goizeko seitena, behitu, inorratik. Goizeko seitena Egun gertatzen guztia ginen. hemen baserritan da batian da bestian pasa. Moskor da. Oloskuak eta konejuk eta bildu, Dantzaiteko- batzuk bizi, bestiak aduta, eman da. Dantzaiteko fundamentik, ez? Oan berriz, politikamente inkorrekto da, oik Ah, zintzilia bai, ematea. bai. Hola. Behin, aurreneko urtean ingen nien Oliosko Biltzaileana, oizan bera iso. Gau pasa egin duen. Gabian, kriston gau pasa eta horrego oizan. Lehen da biziko alde jaetan. Lehen urtia zan. Bai. Lehen urtia. No, bitu. Eta, bera isa falta. Kabuen, hostia, eta zer. Bera isa falta. Lindaberri aldiak egin dela. Lindaberri nazaldu. Han azaltzeak. Kriston kakauzen jakin. Eta, Hor, nola bain dala gutxi, Añorgan plaza moztu dugu. Zea bat, hartu zikin kakapila. Laurero Real edo erramu handiak. Bai. Antartean guazan, gara bateko komona, hor etortze zian hijituak etortze zian, zeakin, barrakakin, Bai. hain komona hori izate izan da. Hau, ara, un lota. Hartu zikin. Ara jun lota. Kakapila gainean, ekauen dio. Han azaldu ditzaigun. Buena! Ino etzun behar ondo. Haude beti! Buena! Jo, ikuste eta Añorga behintzat, erabat, zapaldutakoak zeatela, eta hane ibiltzen zeatela, eta... Bai. Eta gauz, bai. Mendi ardura duen hau da, Añorgakoa guaine. Hau alda, mendi ardura. Zertamak etxek eta ez dute bialtzen. Itxurik eta Mendi, bueno. Mendi ardura duen itxurik eta Ana, zarrak eta gaztia, mendia. Gaztiak ebai? Bai. Gute aldia. Gaur honiak mendizari guzti da, finak eta...
batez oik, ez? Oze. Barrita energetika eta Ez duek. hone zatu emate. Bai. Bueno, beste gehiago mando dutian. Eta nola eta okurritu, hola, mendi... Nire okurritu batez, honek proposatu ziren. Honek! Ni elkarteko lehendakari urte asko neon izan da, hau. joño. Elkarteko. Elkarteko lehendakari izan da. Haute zutan, nintzen. Zinekin topatu, eh? Hau lehendakari. Ez, bueno. Vale. Eta ze ikuste zuen, guain, relebo ona onda, o ez? Relebo ona egon dia. Agarro bain urrungua. Asko aldatu alda, Añorga, gara jartatik eta... Aldatu, ba. Jende gutxillo ibiltzea la Añorgan. Jende gutxillo ibiltzea? Bai. Nortasun aldetik eta, bai? Nik uste dut ez, Jende gutxillo da, el kanpotik asko etortzea eta... Kanpotik asko eta... Akatsa ondela do gaztia kanpoa jutea la bizitzea. To etxe bizitza egi hemen da... Ja. Hoi da hemengo beneno egi ondina, hoi da kau. Hemen pixkat integratzen hasteanean, abiadura hartzen hasteanean, gero... Bakoitza bere lana eta bere familia o liatzea eta neskamo... Gero beste gauza ona badu, Añorga, nik uste beste herri batzu bezala. Azkenean, kanpoak utean jendea asko berriro itzulita. Baina bizitza kanpo nitu. Urtean eguneroko nik hemen... Gure generazioko jende asko kanpoan bizi da. Eta oso jende balidu Añorgan kriston lan egiten izana, derrepente, ez dakit, hastia zua noa bizitzea eta akabo. Persona horiek hemen egon bazian, nazkatuko. Da haien umek hemen ezi izan bazik balituzte. Umiek nun jaiotzen dian, han amateia ikastola, ez ditugu honea ekarriko, eta ja han arek asko lotze hau, bai, bestetan azaltzea eta eguarritan bai, eta abaute besteta, baina urteroko mugimendu hori falta. Bueno, era batea orduan gaztiak juten dira eta familik kanpoan eraikitzen ditu, baina orduan giro polita dago Añorgan, ez? Guretzako, bai, horratik. Bai. Ni horratik, ez? Nio gazte zein zarro, gazte... Zer bezagatu lasai. Danan azteitu azkenian, adin generazio diferentiak. Hombre, hoi eukidu beti, Añorga gona. Beti... Ara junda, 80 urteko persona batekin inbasiordiat hartzen egon gaitezke eta konversazioan, jubilatutan, baina lasai gainea, eta 19ko. Hori ezin da, dozein hiritan, hori ez da. Hori Añorgan ematen da. Hori auzo askotan da, hiri askotan ez da. Eozin ostiraletan. Hori nahi esan zian batekin txorrondoko batek eta egitea esan askotan pentsatzen nahitu nahi zela. Horrek esatezun, betzatetzala positibua, beti biertzule toki bat, danak elkartzen ziren toki bat. Bierdula, espazio bat, danak elkartzen ziren. Irigila. Taberna bat, danak. Kastiak, zarrak eta danak. Txuleta barri erdin da, danak etoriko dira. Bestela gertatzen dela, hori, zarren egoitza, zarrak. Gaztien egoitza. Dantzataldia bera, dantzataldia beak, Añorgan, kati ez da buskatzen. Adin diferenteko jendiak elkartzen dut, kriston lan interesgarria da. Dantzataldia betetzen den lan oso aberasgarria. Adin diferentetako gaztiak hartzen dikoazen bezala, taldian sartzen dikoazen bezala, ardura hartzen dikoazen, bueno, hortxetan agarropatuak eta auzuan bueltaka eta ez du bereizketa egiten, bereizketa beti ongo dia, bat bestia baino hobi izango, baina futbolian balitio baek, jokatuko, baina ezpai balitio, Bueno, lehenengo hola topatu eta eskertzea, hola jaztea norbait, Añorga ningurun, gaina Añorga nikoa eta, ostra. Earki, hemen... Jende jatorra topatuko, nun nahi? Gantia. Bai. Vale. Gaztiak eta zarrak eta... Gaiztuak, Baita, Gaiztuak, bai. Hoi kaldein behar du, lehenengo. Añorgatik. Aixa dominatzea. Vale. Ondo. Ez, bueno, Añorga juteko biden bat, o politen bat, ez da, zuek hola hainbeste zututa. Nik hemendikan bidean esauzeit hemendikan dikoana. Hor berti, nundik? Hortik etxe eta hor bide txurra bazio. Hemen bidea baldo. Bai. Bide txurra. Bide txurra. Hor behera iturria etxita, gero gora iota. Ateako baiz, Euskaldeko baserri hartan. Ateako. Leku beharretan sartu nahuen ni, Bueno. Añorga ezautzeko hoben oidek. Vale. Bueno, eskerrik asko, segi ondo, Vale, venga, aio. Jo. Joder, indio beharra.